Lehenengo astean, Bidebietan izan zen Auzoz Auzoko kanpaina, gaur Altzan tokatzen da. Esan, hiru egunetan Bidebietan emaitza ezin hobea lortu dela, 28ko parte hartze bat ere igoz, bertako inguruneko hiritarren inplikazioa, organikoaren gestio egokia, eta oraintxe bertan Altza da 20%tik bera aurkitzen da auzo bakarra. Uste dugu horrengo egunetan hori nabarmen igoko dela, eta kanpaina honen bitartez balioan ipinin nahi da organikoaren gestio egokiaren ziklo osoa eta konposta bera, zikloaren amaiera. Bereziki ikusgarri eginez eta duen balioa lorategietan erabiliz, hemendik aurrera lorategietan ere konposta erabiliko dalako eta horren adierazleak egongo direlako. Beraz, animatu altzatar guztiak parte hartzera, hiria jendia 28% parte hartzen ari da, eta espero aurreko astean altza ere maila horietara igotzea.